bagoaz. Chill, my friend. Noa baina zuen kontra adio benetan bat uz! Guzeabil barrabil taldea geha, eta aurrena pixka presentazio ingoet. Hemen ezkerren Jose Andao, bajoa jotzeu, gero Mikel, bateria, Inigo gitarra, da ni kabotxa. Gure taldea sortu zen gutxi gora gara bandala 2 urte. Hasi ginen, guztioi gustatu zitzaigun gutxi gora era musika berdina, eta Inigo eta nik gitarra jotze genuen, da gustatu zitzaigun ideia, da hasi ginen. Orduan izena jartzeko beste gure lagun bat aurrena bateria jo nahizun, da izena irakurritu zitzaion, hola gelditu geha. Ze musika gustatu zaigun, gaude nahiko ados hardcore musika gustatu zaigula. Eta talde hola politiak, Barrelion, Hardons, Ramones, Red Hot Chili Peppers, eta bar, Nirvana ere bai. Bideoan ateran abestia euskera izena du, eta abestioi gure lagun batek idatzi zuen, euskararen alde, zozer esateko. Eta abestioi hasieran nahiko poliki jotze genuen balada bezala, eta zitzaigun gustatzen. Orduan aldatu genuen da kaina pixka sartu, da hola gelditu zen.
Ikusten duzu, guk hemen beti musika gainezka. Behar dan umorea eta alaitasuna tartean. Tranquil, tío, ya que está, tranquil, tío. Que ha pegado un chillido ahora. Venga. Venga, calentamiento. Mucho bombo, tío, esto no puede. Y acaba este bombo aquí, por la puerta. Kolpez kolpe lortutako tituluak, kolpez kolpe zizelaturiko kirolak. Boxeo izarrak, astelen gaueko ikuskizuna, ETV batean. Gazteak zer nahi duten hartu gabe, jo guztiak denetan ez auto. Estatu osoko musika talderik onena direla, hori bera esan du errapelek lehen. Don't
Asko Quite Fantastic, gaur etorri zaretelako. Hor tarjeta gorria onda eskuekin hartu dute baloia, Dena den ea gol asko sartzen duzuen, Atletikek aurten baino gehiago. Eta beste bat arte, sortean. Guretzako oso txarto, oso txarto. Guretzako zara eta giza hau eta... Angoien zer jenteari, kalte ero errenegazo gitxia oingo lezkiola, ezta? Bai, lezo apurite da, Bai, hori. Le zama al cielo. Hori, le zama al cielo.